Supongo que ahora estaréis pensando que toca hacer la selectividad, luego irse a la universidad o a un ciclo formativo, pero echemos la vista atrás por un momento. Hace ya 6 años entramos en este instituto, con ganas de empezar esta nueva etapa, en la que nos sentíamos más maduros, en las que ya no teníamos que tener clases por la tarde. Sí, cada año que pasaba teníamos una nueva clase, nuevos profesores, nuevas asignaturas, pero hay algo que no cambiaba. Badago zerbait aldatu ez dena, hobeto esan da, norbait aldatu ez dena, eta 2018an sartu ginen institutora, gurekin batera, pertsona bat gurekin sartu zen, eta urtez urtez gurekin ikasturte amaiera arte egon den irakasle bat dago, eta orain tamalez agur esateko ordua heldu zaigu, baina lasai ez betirako bakarrik etapa akademiko honetan, lasai bestetan elkar ikusiko dugu oraindik, eta berak gaur hitz batzuk ez da nahi ditu hau hauek baino lehen, beraz, kinezak prestatu, Ainhoa Kaustori datorkiolako estenatokira igotzera. Ikasle laguntza eskatu dut, ez nolako epen bakarra. Kaixo, arratsaldeon. Ez dakit zein momentutan engainatu nauzuen halako zer egiteko, badakizuen nolakoa nahi zen, eta erraz egin dezakedaran egar, badazpadak egin ezakarra. Zuek esan duzuen bezala, zuekin batera hasi nuen ibilbide hau. Duela 6 urte hasi nintzen Arrigorriagako institutuan lanean, eta zuek aldi berean sartu zineten lehenengo DBH-ra. Garai hartan, lehenengo bakarrik ematen nuen klase, eta nahikoa, zelako klasea. Ez dut inoiz ahaztuko lehenengo ebaluazio hura, 3 gainditu egon ziren. Literaturaren erruz edo, guraso batzuk gogoratuko dute ondo. Garai hartan, ezagutu nituen zuen gurasoak, baina ez da lehenengo aldia izango. Hortik aurrera, 2 baino gehiagotan hitz egin dudalako eurekin, batzuekin nire gurasoekin baino gehiagotan. Bigarren mailan ordean, zuek guztion irakasle izan nintzen, batzuen tutore, beste batzuen euskara irakasle edota laguntzaile. Urte polita izango zela zirudien, baina pandemia etorri zen, eta etxetik bukatu behar izan genuen ikasturtea. Momentu horretan, erabaki nuen beste urte bete zuen ondoan egon nahi nuela, eta alas egin nuen. 3. maila hartu nuen, zuen euskara irakasle eta zuen euskara irakasle izan nintzen berriro ere. Garai hartan, nintzen inoren tutore, baina klase guztien tutore sentitzen nintzen. Nik zuengan nuen konfiantza eta zuek nigan zenuten konfiantza ikaragarria zen. Horrek ere eskatzen ninduen, zuen arazoak nireak bilakatzen zirelako. Eta zindagizuet oso zaila dela 80 ikasleren ama izatea. Hori dela eta, 3. maila bukatu zenean, zuek libre ustearen erabaki hartu nuen. 4. mailan, euskarako beste irakasle bat izango zenuten, onuragarria izango zelako andanotzat, bai zuentzat eta niretzat. Baina oraindik gogoratzen dut 3. mailako azken agurura. Negar baten bukatu nuen 3 beko nesken gutuna irakurtzean. 4. mailan, bakoitzak bere bidea egin zuen, batzuekin harremanetan jarraitu nuen, baina badakizue, ari nahazten dituzue zuek irakasleak. Handik, batziler gora. Eta ez nuen zuen irakaslea izatearen aukera galdu nahi. Lehenengo mailan, literatura nirekin egon zineten batzuk. Eta aurten, beste askoren euskara irakaslea izan naiz. Zuekin hasi nintzen, eta zuekin bukatu beharra nuen. Eta horregatik nago gaurena. Hemen elkartu gara, zuen bizitzak modu sakonean markatu duen etapa honi agur esateko. Harin esaten da, baina 6 urte igaro dira institutoko ateak lehenengo aldiz zeharkatu zenituztenetik. 6 urte horiek, ikasketaz, askuntzaz eta oroitzapen astezinez beteak daude. Zoriontsu, triste, sufritzen, barreka, beranrez ikusi zaituzte. Arazoetan sartuta, alai, borrokan, elkar bezarkatzen, baina batez ere hazten ikusi zaituzte.
Ez bakarrik tamaino atletik, hori argi dago, baina jakiturean eta heldutasunean ere hazten ikusi zaituzte. Arazo askorri aurre egin diezue, batzuetan zuen ikaskiren laguntzarekin, baina beste askotan zuok bakarrik. Oran, ate berriak irekiko zaizkizue, eta zinda dizuet, 6 urteren ostean, ni ez naizela negomu, benetan. Eta kanta ezagun batek dioen bezala, heldu da garaia eskertzeko zuek niri eman didazuen guztia. Enara, ane, gizane, tsunami, leire, oiane, iradi, ane, zira, unai. Zuekin denbora gutxi eman dut, batxilergoa egitera etorri sinetelako besterik ez. Baina plazerra izan da azken urteak zuekin ere partekatzea. Primeran moldatu zarete ikaskide berriekin. Lagun honak egin dituzue ibilbide berri honetan. Ane Luis eta Usue Egilut besteak bestez. Etorkizun polita opa dizuetan. Mutilak, Marcos, Eneko, Brat eta Balon, Mikel, Gorka, Martín, Unai, Markel, Endika, Laorden eta Rincón, Joritz, Goldo, Iker, Unaz, Beñat, Antoni, segi zareten bezalakoak izaten. Ez ahaztu inoiz zuen barruko umea. Segi betiko tontakeriak egiten, denbora duzu helduak izateko. Ekaitz rekejo, ez nahi zuta zahaztu. Zu izan zara urte gehien nire ondoan egon den ikaslea. 5 urte oso ni aguantatzen. Irakasleok askotan kezatu egiten gara, baina gogorra izan behar da 5 urtez irakasle bera izatea. Sentitzen dut ekaitz. Natalia eta Galazi, zelako bikotea, beti elkarrekin. Askok urte askotan izan duzue. Es que le tienes pelota, Natalia. Ba bai, egia da, azken egunean aitortu behar dut. Le tengo un poco de pelota. Baina Nataliak ere 4 urtez sufritu nau. Eta ez da erraza, berak eraman zuen, bere lehenengo suspentsoa, lehenengo eko gela famatu horretan. Ainhoa, Leire Vallejo, Irati, DBH-ko nerabezara hortan, heldutasunera iritsi zineten lehenengoa. Zein erreza zen zuen tutorea izatea, ze ondo egiten zenuten dena, eskerrik asko benetan. Aio, Udane, Leire, Irune, Aizea, Ane, June, Leire, zelako kuadrilla polita, hain desberdinak danak, baina talde ezin hobea osatzen duzue. Zuetariko askorekin literatura unibertsalean egon nintzen. Ez dakit askorik ikasi zenuten, baina barre bai egin genuen, eta hori ere garrantzitsua da. Udane, segi zure historia horiek idazten, argi daukat etorkizunean libururen bat argitaratuko duzula. Ainize, Jone, Usue, Manso eta Sarcedo, Izaro, Olaia, Ane Jimenez, Aiala, zuek izan zineten lehen aipatutako 3Bko klase horretako gutunean idatzi zenuten batzuk. Segi talde polita mantentzen, eta zuen artean, bide ezberdinak hartuko dituzuen arren, ez ahaztu urte hauetan guztietan bizi izan dago. Jone, Bego, Ariane, Irune, Maialen, Alba, segi euskal kultura bultzatzen, orain arte egin duzuen bezala. Segi euskal kontzertuetara joaten, bertsolaritza saioetara, segi politika ekitaldiak babesten, segi emakumeen alde borrokatzen, segi zuen ideiak defendatzen, ziur nago bidean elkartuko garela. Uste dut ez dudan inora ahaztu, baina hala ere badakizuen nire bihotzean eramango zaituzte da. Azkenik, irakasle pertsona eta euskaldun moduan, azken aholku bat eman nahi dizuet. Segi zuen hizkuntza zabaltzen, hemendik aurrera, herri ezberdinetako jendea ezagutuko duzue, eta ikusiko duzue zein polititze egiten duten. Zenbat euskalki existitzen diren, zein jarro dauden euren hizkuntzaz, eta zuek ere segi bide horretatik. Ez ahaztu inoiz nondik zatozten, eta segi euskal kultura bultzatzen eta euskaraz hitz egiten. Jaukatuko dut. Eskerrik asko 6 urte hauetan emandako guztiagatik. Eskerrik asko niregan konfiantza izateagatik, zuen bizitzaren parte izaten usteagatik. Espero dut zuen alboan egon izana behar izan nauzuenetan. Eta eskerrik asko bihotzez neure burua berezi sentiarazteagatik ere. Beste barik, orain bai bukatzeko momentu heldu da, baina zaituz eta gur batekin agurtu nahi. Laster arte batekin baizik. Horrengo urteetan, institutora bizitan etorriko saretelako esperantza daukat. Eta oraindik gaztea naizenez, herriko festetan zuekin gurutzatuko naizelakoan. Eskerrik asko. Música.
Eskerrik asko, Manuel.